Pelotian gaur egun zelan ikusten duzu? Herrietan da asko galdu da afizioa, ez da? Galdu, lehen esatuna. Gaztik eta are zain ipen hobeto hori. Futbolera eta balonzostera eta juntuko eta kampeonatu ipe... Erdiz da kampeonatu gatzok, Erdiz da kampeonatu gatzen juk. Baina zaldi beren pelotan badabeki inor korlik. Egilio gazti. Eta lehen danak. Da, amazazpi urte ezkera bitxik ganera. Baina hortzik aputu zeoko. Zaldi beren betzaik mordue pelotan dezenteik benak, aztik eta zerak. Interpretazioen da hortzetik ekipue bastante dezentie. Baina interpretazio zaldi beren zema urteok, ez dela jogatu. Urte mordu. Jogatu, ez da gain urtetik. Dana futbolien, balonzeste, bestie. Tristia da. Beste guza batzuk.